Txe momentuen leireri ditxuten, gaur eguna da, eta ostabe mongoskuba pildoratxu bet, ondozateko, bakizuie, leire, pikero, idoate, geure nutrizionistia hemen, itxukirratian. Era handa ubiarrien, klinika oso famatu baten itzen daulan, bai ez daupagaten publizidaderik eta estu esango. Hauntxe gatoz, Ez eskapa. Mendaku ja geguaz, Leire, ongitorri Leire. Kaixo goitxe egonon. Zela, noen gaztetxuen? Oso ondo. Deskantzazu edo nio lana dau? Bai, bueno, hortxe goaz. Ze, zaztasun orain dela pare bat azte, gentie gabonak udieta gero, bai, bastante bihar dauela horre nutrizionistek lan asko dako zuiela, ez da? Bai, uda eta gero eta gabonak eta gero asko nabaritzen da, bai. Gabonak eta gero, bai. Bai. Gabonak eta gero. Klabe. Zuek eta crossfitek zuzie parera. Crossfit eta horrek gimnasizuk eta hori dana, ez da? Bai, nik beste ez baiet. Vale. Bueno, eskertu tentsute betikulez horre zeupe tarte bat okitxie itxukirratian txako. Gurentzako placer bada, zeure pildoratzuk behen txutie. Pasan hastien izan duen berba... nahi akordaten orain... Ogeari buruz. Bai, ogeari buruz. Bitu, hamen dako, gero bota zauen neska batek, segundo txuet... Bakizu Leirek kontesta denola zeuen WhatsAppari, aste bat eta gero, hamen dako, iratiz aldun bide, hamen da, bitu, ganera, gaixo, witxi, eskerrik asko itzen zuen lanagaitxik, eta Leirek emoten dozkun pildora gaitxik, eta dino, behinola, ogiareri buruz itxekin zenuten, bitu hau bai, zeure lezitzen dago batueraz, eta dino, ez zuien aitzetu, ogia, pan de maiz, imintzagoean kako hartien. Hori momentu ez da itzen da maiz euskeraz. Artoa. Artoa, klaro. Bamen imintzau, ez zuien ez zenuten egin berba pan de maiz. Eta dingo, ze eritxi dako Leirek horreri buruz. Da gehien bat, dingo jaten dauela Baskarian. Baskarian da eguerdizen. Bai, pan de maiz, eguerdizen jaten dauela. Ze eritxi dako zu horreri ogizeri buruz. Bale, bai ez genuen aipatu hartuaren ogia egia da. Nos ha pillau, Bai, gainera zeliakoek gehien bat hori hartzen dute, zeren medikuak gomendatzen die hartua. Ez dino hauri ia, ze eritxi dako zuen, horreri buruz. Bale, nik hartua berez ez nuke hartuko, transgenikoa delako gaur egun daukagun hartua, gehien bat. Orduan ez dut gomendatzen. Dena den berak ezin badu zeliakoa bada eta ezin du espelta edo zentenoa hartu, badira bi aukera, direla trigosarrazeno eta kinoa, horiek biek ez daukate glutenik, eta ez dira transgenikoak, eta gainera aipatu genuen prolaminen asuntua, ez daukate hori, ez dituzte prolaminak, oso baksoak dira prolaminetan, ladrones de nutrientes, aipatu genuen, orduan hori gomendatuko nioke. Dena den, ogia noiz behinka hartzea gomendatzen dute segonero. Bitu hori behinola esan uste dut. Zuk hartuten zula batxutan goizez, bai, noiz behinka hartziko, no? Dinozu. Bai, baina, hartzekotan hori, hartuaren ogia nik ez diot gomendatzen. Vale. Oso, ondo. Da gaur hemen dako estazuz, betizat estazuz eriburu zingu berroa, bai, gaur estazuzan. Bale, gaur bizioitura osasuntzuei buruz hitz egingo dugu. Gaurre gaitxik ez da zuzan, no? Bizi ohitura osasuntzuak, esan zu? Bai. Venga. Ohitura horiek gure ongizatean daukaten garrantziari buruz, eta nola laguntzen digute fisiko zein psikologikoki,
eta nola aldaketa txikiak eginez onura handiak lortu ditzakegun. Ba, bitu gaurre gustatzen programia, beinola kolesterol eta lehen lau barau aldia esan zan. Gero, arrotxak, kolesterola eta. Gero uste dut esan zala, ja, ogia. Bai, ogia. Eta, eskeko gorra da, oitxurek kanbizin bidiez, eta uste dut, bosgarren saio honetan oitxuren aldaketari buruz berbaitzi, garrantzitsue da, azkanien mentalidad asunto bat esango da, ez da? Oitxurek hartun eta aldatu. Hori da, pizkanaka. Eta zeintzu dizordun zurentzako funtsesko lan lehenengoko ohitura osasuntsuak edo zeintzuk esango zan dizen horrek, joera horrek? Bale, ohitura asko daude, baina aipatzekotan nik azpimarratuko nituzke, adibidez lehenengo programan esan genuen baraualdia. Hori da el number one, ez da? Sí, number one. Gutxienez, 12 ordu hori minimo respetatu behar dena, baina, 14-16 ordu gabe egin alba ditugu primeran. Hori alde batetik, gero beste aldetik hidrato gutxiko elikadura ere bai, eta hidratoak hartzekotan kalitatezkoak izatea, beste dozin elikagaiak bezala, kalitatezko aragia, kalitatezko arrautzak, hori esan genuen, ultraprozesatuak kentzea, horreietatik, ez da pizzatarra deiaz, fijatzea zer erosten dugun, ez da... Etiketatan eta hori. Bai, hori da, ez du balio urdaiazpiko guztiak ez dira berdinak, kontserbanteak eta hori fijatu behar gara pizkat, askotan ez gara fijatzen zer jaten dugun. Gero ere beste ohitura oso osasuntsu bat da eguzkia dagoen bitartean, eguzkia hemen, eguzkia egunero ez dugu. Bai, Sevillan eskara bizi, eta nian minbez, bai, lainotute dau gaur adibidez, erdi lainotute onda, orain ez da itxe, zebentani dako txapata, Bai, baina, argia dagoen bitartean jatea, ez? Orain neguan zailagoa da, baina, nire ustez gauza importantea da, ez? Ez gozaltzea gauez eta ez afaltzea gauez, igual hori zailagoa da, baina pizka bat aurreratzea afaria. Gero ere bai eguzkitan egotea, dagoenean. Eguzkiz hartxie? Bai, eguzkia hartzea, 30 minutu behintzat eguzkia hartzea, importantea da. Bereziki 12 eta 4 artean, eguerdiko 12 eta 4 artean. 12 eta 4? Bai, ez, 12 eta 4 bitartean. Bale, justo, 12 eta 4 dau eguzki eta horre. Berra, ez 12 eta 3, ez 12 eta 4. Ez 12 lauretara. Bai, tarte horretan, zeren tarte horretan da... Indartxu dauen eguzki. Bai, vitamina D sortzen dugu tarte horretan eguzkitan egotea. 20 minutu, 15 minutu alduguna. Bai, holan. Eta askotan eguzkia ez egon arren hor dago. Bai, aurre, 12 lauretara, bueltatxu betemon, edo eguzkize badagoen, eguzkize hartun, ez da? Hori da. Gero ere bai ariketa fisikoa, bakoitzak alduena edo, baina, interesgarria da ere bai, ariketa kardiobaskularra, ez, paseoak, korrika bakoitzak nahi duena, eta indarra ere bai, lantzea apur bat. Eta gero ere bai, 7-8 orduz lo, kalitatezko loa, ez? Pauta politxek emon zu, oso nutrizinotik urteten dauienak, bai, ez dizenak oso gatzak askanien, nik uste eta nodakigula, ez da, bai, gero ez du apliketen. Bai. Claro. Ez jan, akordate manaien, ez da beneko izango, ez txibe, ez jan, barau aldize mantendu, 12 ordu albazun, 12 ordu, gero eguzkize dauen nintzen, ez gauez, ez oso goizez, eguzkiz hartun, eta, kalitatizko produktu, esan du moduen karbohidratuek bajata, eta ondolo egin. Nik uste dut, bai, oso zentzun esku edala, egiz esan. Bai. Ze askotan, jendea etortzen da, igual,
nik ongi jaten dut, tal, baina igual ez duzu hau egiten, ez? Eta dena dago lotuta azkenean. Claro, zudako zu esperientzia konsultakue, Bai, da gentiek likaduratik urteten dauda beste gauza baten igual abuso bat dako. bai, hori da. Da eragine dako bebai, azkenin gorputzen. Bai, Da, suposatzen dut, honek oitxurek gure eguneroko bizitzan pisu asko dakoiela. Ze pisu dakoie gero zelan sentiten dugu kondo gauzela itzen. karo, eske nabaritzen da, ez? Azkenean ongi jaten baduzu, ongi lo egiten baduzu, eguzkitan egoten bazara, pasioak ematen badituzu, azkenean nabaritzen da, ez bakarrik fizikoki, igual pisuan edo azalean edo hilean, ez? Hori aldaketa horiek nabarituko dira azkenean zure ohiturak osasuntsuak badira, eta gero ere bai energia gehiago izango duzu, pozik egon zaitezke, aldaketak nabaritzen da, ez? Animoan eta guztian. Bai, oso ondo, bale. Da, zeintzu diez normalien jakin barik edo jakin gabe izaten duen oitxura kaltegarrizek. Ze horrek esan zuna badakigu, bai, normalien haulan ez dakigunak, zeintzu diez. Bale, azkenean azukre gehiago jaten dugu, igual jakin gabe, zeren guk uste dugu azukrea bakarrik azukrea dela, baina frutak adibidez azukre pila dauka, eta... Fruktosa edo hori, no? Bai, fruktosa, azkenean hori glukosan konbertitzen bilakatzen da, ez? Orduan, fruta hartzen dugu, pasta hartzen dugu, ultraprozesatuak hartzen ditugu, ogia, eta hori denak gehigarriak dira, ez? Orduan, igual konturatu gabe azukre pila bat hartzen ari gara. Ez azukrea fizikoki, baina ulertzen da, ez? Bai. Hori. Gero ere bai, jateko ordutegiak ez ditugu errespetatzen, igual aldaketa asko egiten ditugu, ez? Gerta daiteke ere bai laneko ordutegiak izatea hola aturnos eta zaila da, badakit, baina garrantzitsua da jateko ordutegiak errespetatzea, hori berandu ez afaltzea, oso goiz ez gozaltzea. Gero ere bai, azken urteotan gertatu dena da pantailekin daukagun erlazioa. Hori zuen esaten, bai, bueno, ez jaske nutriziotik urteten dauelez asko, bai, bueno, ez dut esan pantailin asuntu, claro. Bai, baina, claro. Pantailin dinosu emobilen konsumoetari, no? Bai, pantailekin gertatzen dena azkenean aktibatzen gaituztela eta orduan ez dugu ongi lo egiten. Eta gaizki lo egiten dugun egunetan badira estudio asko konprobatzen dutenak okerrago jaten dugula. Antojo gehiago ditugu. Bale, erlazionata da borra. Bai, horregatik azkenean pisuz igo gaitezke, igual pantailekin egunero eta denbora asko egoteagatik. Vale. Gero ere bai, bada beste arazo bat, jende askok eguzkitako betaurrekoak eta kremak, ere bai, eguzkiaz babesteko kremak, hartzen ditu, horrek vitamina D blokeatzen du, eta horrek ere bai kaltetzen digu hori, lo ongi egitea. Gero beste zerbait ere bai izan daiteke, bueno, igual jaten eri naiz ez, baina disruptore endokrinoek ere bai tiroidesan afektatzen digute. Eta horiek ditugu kosmetikoetan, eta ez dakit hort pastan eta gauza askotan daude. Eta tiroidesa ondatzen denean badakigu ere bai loditzen garela. Claro, ze jentik da jun plaizera eta gonan bost ordu. Zuk esango zanzun, jun apurtxu eta iminik gerizpetan edo kamiseta bat edo zer dan, krema barik, dinozu? Gaur egun krema barik ongo zinen zu plaizen estepa? Eguzkia, bueno, eski nik uste dut hau beste ez da bai da batela. No? Bai, baina eguzkia betidanik izan da, Dena den, badira beste estudio batzuk konprobatzen dutela betaurrekoekin eguzkitako betaurrekoekin egonda,
gero eguzkiak gehiago kaltetzen gaituela. Bai, ze falsieten zauz hor igual... Claro, burmuinak ez du seinale hori jasotzen eguzkitan zaudelaren seinalea. Orduan errezagoa da erretzea. Vale. Jo, ze interesgarri. Da orduan zurentzako, bizimodu osasun batentzako, zeintzu diez, bai ala bai, emon behar dizen pausuek edo normak edo... Bale, bizimodu osasuntzu bat izateko eman beharreko pausuak, lehen aipatu dugun... Beste danak, no? Bai, horiek baraualdia, kirola... Bai, denaren hori, ere bai oso importantea da fijatzea zer erosten dugun eta beti ere kalitatezko elikagaiak erostea. Bitu, normalien botaten daude WhatsAppa beti berandu, gaur zuzenin bota dozkuie. Bai? Bai, da dino... Bueno, honen izena ez dakar, zenbakiz dakar, bai dino... Ez zuiela inberba goizien, armosutan, edo gozariz, zuretzako, zerealari buruz, cornflakes edo olakorik. Horia, leirek gomendatzen dau, edo dingo, leirek gomendatzen dau zerealak goizien, adibidez? Zerealak ultraprozesatu bat dira, eta nik ez ditut gomendatzen ez goizez, ez eguerdian, ez arratsaldean, ez inoiz. Honek, cornflakes edo Kellogg's edo arrozek? Cornflakes gutxiago gainera hartua, bai. Ez ditut gomendatzen, ultraprozesatuak dira, eta azken batean irina dira, irina gehi azukrea. Orduan hori produktua oso inflamatorioa da. Ez dago gomendatuta. Neu kontestako txaleire, zeneu badakot, bitu, alabatxi, arrotxa pare batekin, eta gaztaizati bategaz, barrora. Beikon txupare bat bai, gure basun kapritxo modure, ez da? Bai, hori da, asko zobeto. Zela nuen ikasten, leire? Bueno, azkarrik asko leire, hemen okindu leire pikero idoate, gure basuen WhatsAppa bota, hemen itxuki irratira, bederatzi lau, iru bederatzi bi, bo 6 aspire, berak urrengo komunin kontestako dau. Beragaz, zuzenien, gure basuien hartu emona bebai e-maila emondozku, nutrileidietista@gmail.com, dana junto, nutrileidietista@gmail.com, gure basasuien zeuzer galdetu leireri sakon haue iguale korreo elektronikos. Eta beran web horri aldiz ebe estrengi zauen, politxo, aguakatez beteta dau. Beran horri aldiz, Facebooken bebadako zuie, eta da www.nutrilei.com. Gaur tartetxu politxokin ju, 18 minutu gaur, Gaur tranquila bat zabiltz, genti hor konsulten, ja ondo libereten jungo zara. Bai, bizkanaka, bai. Bueno, postuten nahi neu bai leire. Eskerrik asko eta egun politxokin. Vale, berdin. Eguzki apurbet hartun be bai, ia. Vale. Badakitzitzen zule, nik ez dut ditze bai, ia albadun egin. Eguzki ze urteten badauen, desente. Bai. Hala, eskerrik asko leire. Zuei. Hande bili, bai. Camarero, Señor, camarero, Señor, ¿qué hay para hoy? Señor, un buen menú. Solomillo asado, patatas fritas, sesos huecos, hígados, liebres, chateaubriand. Solomillo asado con patatas fritas, sesos huecos, hígado, liebre, chateaubriand. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Tenemos pollo asau, con ensalada, buen menú, señor. Tenemos pollo asau, con ensalada, buen menú, señor.
Frescos calamares, rollo, pescadillas, fritas, salmonetes, barbos, bacalao a la vizcaína, besugo, almejas, truchas, sábalo, langosta, a la americana. Y faisán relleno, pavo, asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Tenemos pavo, asau, con ensalada, buen menú, señor. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Crema, tocino de cielo, Mazapán, natilla, hojaldre, francispan, flan de avellanas frutas, queso, roquefort. y también gruyère. Y después, buen helado, y café, buen provecho, le haga usted.